zera da, ez? Fenomeno bat da, merkatu plazaren sorrera, hau da, industrializazioatik, ez arkitektonikotik bakarrik, baizik eta ikusiko dugu, sorrerak ere zer ikusi hobila da industrializazioarekin. Baina, pixkat hori ulertzeko, sorrera hori, ibiltzearen dien, sorrera hori sortzeko, nik uste, interesantia da hornidura azoka jartzeko plaza de abastos. Dentro la política de abastos, hau da, hornidura horniketa politikaren barruan sortutako fenomeno bat da, hornidura azoka. Bueno, da, horien aurretikan, nik uste, importantea da, pintzela batzuek jakitia fenomeno honen aurretikan nola funtzionatzen zuen nola bai, hornidura horrek, ez? Abastezimientu horrek nola funtzionatzen zuen, pixkat ikusteko ze aldaketa izan dira. Eta, bueno, hor jartzen bezala, individuak sortu zirenean, bilak sortu zirenean, zidaren zenauta, Italia, hori jo, ezkenean, ben sorreraren arrazoia da, ia da merkatu bat. Individuaren funtzio nagusitako bat da merkatu bat. Eta ikusi betegenean zuen, Gipuzkoan da gaur, iribildu zarena, donostia da, gutxi gora bera 1180 garren urte inguruan sortutakoa, hau da, 12 garren urte. Beraz, ez da, Donostiko foruak ez du fetxak. Ordan, datu izan da, dokumentu hori, gutxi gora bera, kontestu historikoaren arabera. Izangoa, 1150 baino berandu dagoa, baino 1180 baino berandu dagoa, dokumentuan barruan, da bezala aipamen batzuek, aipatzean personate batzuek, guengan bizi izabelako, ez abelako, horren arabera, dakatu da, eta horrelako nehitzan bergarren kongreso da, urte batzu ebadia, nola hori zehazteko, eta zehaztu zuten, hori, gutxuera da, circa 1180. Amabigarren minden bukaera hortan. Eta foru horrek, Donostiko foru horrek, dakaskien bat ordenantza, oain lege dakaski, hiri antolaketa buruz, agintariak nola aukeratu berdian, ikuspegi kriminaletik, delituak nola zigortu berdian, eta abar guzti horren barruan, batez ere, eta kapituloi guziena da, fuero horrek daukan, kapituloi haundiena eta zabalena da, hain zuzen, merkataritzaren dagokienez. Benetako arantzel bat, da, Donostiko foru bat, esatero da, por cada quintal de cobre, tantos maravillas, por cada maravilla, da, benetako arantzel bat, da, benetako merkataritza, itxas merkataritzarako reglamentua. Eta ez bagarren nintzile dagokionez, baizik eta baita ere, merkataritzaren regulazioari regulazioitu itxas merkataritzako alderditik. Hor diagarri ikustea, hiribildu horren, sorreraren, helburu nagusia, nagusienetako abinetik zala, merkado bat, bihurtzia. Entzuko zenuten, baita ere, irakuriko zenuten, fueros de francos, deketarioen, hiribilduei ematezaioen gutun horiek, hau da, fuero horiek. Zergatik esaten du fueros de francos? Hiribildutan biziko izan behar dago francos, hau da, exentos de beste guztiak ordaindu behar zituzten edo egin behar zituzten prestazio personal, ekonomiko askotatik libre daude, frankuak dira, hau da, eak dira, askatasuna baimentzeu, hau da, merkataritzarako funtsezkoa da askatasuna.
eta ez nahiz aleratu hori hori bilan egiten. Ez nire helburu hori, baina garbi dagoena da, erdiaruan, hiribildutatik kanpo, hiribildutako sistema horretatik kanpo, askatasunik gu gulertzen duen bezala, ez zeon. Hor zauden, zaguntxo batzuek, eta gero zaben, ideak gehiago guztia zian, dependientia. Haren, menpekuak zian. Eta horrez ze esan nahi zuen? Horrez esan nahi zuen, adibidez, hanik nahi banun, zauztik anjun, getaira, eta, hau nahi bainen duen. Nik ezin du, tengo que la getaira dutxe. Pasia emanaz, getaira natxia, eta bazkaitako etore natxia. Ez, ezin zan. Baimen eskatu dira. Eta baimeno horrek, zakan prestizio bat. Bideteira nahi dako festeta, Bueno, beteira festaputeko, azterete etorri bertu, nire gara duak pautan zaitzean. Ordaindu bertu kopuru bat. Eta hori zuen bezala, horla ezin da merkataritzen. Ezin izkua da, egoera horretan, merkataritza egitea. Gainea, ni nire mandua hartu eta nire merkantziak hartu gaztera izputen, eta arrezitik kanpo hartetzeko horta dugu. Arrezitik gerten, zubi bat, zubila pasa horta dugu. Sartu nahi zela ez dakize terrenotan, lehen da. Ganadua beren eman berditek, erbardu. Imposible. Ez zan posible. Hortan, erabakarra zan, merkataritza iteko erabakarra zan, pertsona batzuek osuretzien. Libre, digurtzien. Eta orduan, plazak, nena bezozko plazak bihurtuko dira hiribildu horien bihotz berria. Ordu arte, hiribildu horien sortu arte, zein zan populazioaren, hau da, herrien bihotza, zein zan, herrien bihotza zan, horratzia ikusten duna, Eliza. Eta da, dunia mundian, ikusten bali bagea, erdiaroko populazio hori, populaketa sistema hori fosilizatu da lekita, ikusiko dugu, erdian daula, Eliza. Adibidez, ikusten bali bagea, Arabako herri txikitara, herri txiki horietan, dana, biala lau guztitxe, diren da Eliza. Eta, hemen, arainokun gabe, Marimagea eskizura, Eliza, teniduen da bitxe. Eta, Marimagea gertuo, osekutituo, berreilean. Baina, Eliza zan erdigunia. Hiribildua sortzeanean, erdigune berria da pleza. Hau, eta kulturek zerte, argazkiotan oso derki ikusten dira gune zarra eta gune berri. Hau da, Eliza hor da, eta Elizari itxatziko zaio, behartuko zaio hiribildua. Horretik gana zautzen, eta leku gehienetan, Elizak ez da hiribilduaren erdian. Ez da erdian Elizak eta bere inguruan kalia eta horren arabera antolatuta herria. Eliza gara bat batian. Eliza horretan, hau zaren Eliza, eta hemen onduan, jarri deu hiribildua. Kaliaki, kale paralelu, Errezilarekin itxita, Errezila gainean normalen egiteuna da, Eliza realen Errezilen barruan zartu, Errezila egiten dugia, zautzen eta barrazik, eta irakurtu bat emagea, gauza berdina da. Aldezen iristea Elizaio. Elizatik hauntza, Elizatik Zananton aldea, Arnao, generala, kale hori berretia da. Eta goiko hiribarrena kalia, hemen uste batzue dazkarumen abezenak, izabitu du kale bezarretea. Zabela, ez benetako etxez ositako leku bat. Alegia, gero hiribilduan sartu dian tokia dian. Nuba San Salvador. San Salvadortik atzean, itxasuna zen, labarra zen. Eta hiribildu sortu zen, handikan gora. Hori jone, berdin ditu nuen izan. Mutur batean. Muturretik gora da, maia gute bagea, berdin. Maiko berdin da,
promontorio baten gainean, goian gainean promontorio bat, eta hiribildua da, ez ziren. Eta sortukoa botere gune berria. Sortukoa. Eta botere gunea horren adierazlen nagusia ja, hiribilduaren indarra hartzen duenean, eta ja, bueno, nadapenean hori manifestatzeko, baiten doa, hau, udaletxea. Eta udaletxea nur eraikikoa, plaza. Plazan eraikiko. Eta zer eraikikoa plaza? Batekin, noski, kontrol politikoa da, plaza da, jendean ez tokia, festa egitean tokia, arman alardia egitean tokia, banduak ematean tokia, leku hori guztia, hau da, herriaren erdigunea da plaza, eta guzti, udala horreotia, hori gauzatzen. Baita ere, ezki hau ekarri, porque ikusi da honen. Ikusi dizu ez da, no? Barita. Udala horrekare, merkataritza eta abastecimentua, hau da, horniketa babespenduna eta orduan, londi bat, eta horako erakunde horiek, harkoia, udaletxetan. Udaletxetan kontrolatuko merkataritza. Orduan, ikusten plaza, Eusko plazan guain horako gauzen ez duten, baina behitu mundarezen den zare eusketan, plazan eginean jarri da, bai badateetan, kopa aparro egin da, nik eta bizitza zalten osi erosten egian, baina horra da. Eusko plazan erdinean, guzti guen digan, dura plazai esitite estan garatean, eta denda nagusiak, denda principalak, noa gongoia dendak. Gaur gunean, eroski eta zeliburu jartzea bezala, jarriatzen dut gara dut, plazan ditu. Orduan, hiribildua, zorrera batek izan da, merkatu. Bale. Bueno, eta beste herri horiek, hiribildu izatea berandu iritsiko ianak ere, adibidez, eta oinoiz iritsiko iztiana, bengoakin, mendia gaurrera inana, baita ere, plaza eraikiko ditue, nukleo zaharren mendua. Adibidez edera da, aia gupe bali batea, indo parrokian, eta parrokian onduan, ez dago, hiribildu bat bezala kale paralelo hori, horako kontu indikal, Elisa onduan ez dago, indar nukleo berean, esto plaza zaharra, udaletxeekin. Ez dut plata da azkenean, merkaturitza gunia da, horretia perilla, horretia merkatua, horretia zalerozketa, eta dana autoridade kontrola mentia. Baina, horniketak gara hasi ezaugarri ditu. Aire hitzaiten ekonomia horretaz, eta ikusi ez dut petxainan jarri. Hola, arrotxa gorda izango lehen, 19. mendia baino lehenengo, foru bat ezaten duzela, desde tiempo y memoria. Ekonomia hornituraren inguruko ekonomiaren ezaugarri nagusia da etxia. Etxia da. Eta ekonomia horren helburu nagusia da itxiaren albaldin bada autosufizientzia bermatzea. Etxekoitzak nahi du izan autosufizientzia. Ez du nahi jun auzoa ogile erostea. Nahi du ogilea albaldin bada itxia nahi du. Hori da helburu nagusia. Hortik garatea dezakezu kontu dendak eta karrera honik zuela egin. Herri txikitan ez behiekin. Herri honditan, baina herri txikitan, hau helburu daun lekutan, hau da, autosufizientzia helburu daun lekutan, etxe autosufiziente batek nahi du berdan guztia ekoiztu, albaldin bada ez errerosi ez, eta albaldin bada saldu. Bueno, modelo horren azkeneko arrasto batzuek ia gure garaitara iritsi dira, gure ezagutu ditugu, guan ja
dana junda, pikota, ia erabat dana junda, ez? Baina ezagutu ditugu, adibidez, zarriak ezagutu ditugu, itxian bertzuten ia gauza guztia itxian eguzte zutela. Eguzte zuten, kantua. Gariatean, garibia, arkatxigiri, ganadoa. Eguzte zuen, linua, erroka diteko. Artiria ginen, erroka diteko. Etxian egotezian emakumeak eguztian, ari egiten, gero ari egin jantzia dute. Eta bai, aldat, kombustibilia, nire etxia erretu gara zure burrai, berdina, zoapun, burra moztu, aldat hori, ardua, erateko, jakoreia, alegia, saiatzen zian, aldik eta autosuficiente izaten. Itxaz, munduan ere, gauza, berdinak, horregatikan, erantzarian, horreiten antola dutazaren arrantzalia, beran soldatak, zango benduke, arrantzaldien hau soldatak, arraia salduta jasote zuen dirutik aparte, baita ere jasote zituen arrai partiak. Hemen eta igarra gara mozate, hori jutara gara mozate, hori ezagutuko zuen. Nola arraian zati bat, ekatzen zuen, arraian zati bat egite zituen pilak, egite zituen, eta txaluka mutila, haurentzat, uagarrentzat, bizkarra eman da, itezun sorte bat bezala, tripulazioko gizon guztien artean, alegia, eguneroko arraia itxea emateko. Ziretzen ziren baita ere, alegia, eguneroko otordua aseguratuta. Horretan egun namutia. Eta ez bakarritan da elkarritan. Ni etxontako naiz, hemen justuan etxean. Orduan. Eta hor, neamona eta lehor jarioak dira, eta neamonak esaten zuen, hau zoko jaren hau zilean, udare etxean horriak. Bea, eta uzoko itxe guztiak, itxeare guztiak, dana, etxepetan txerriak zituen. Eta neamonak esaten zuen, behan estakozko razanian, lanetako bat zan, egunero, bitxerri horiekin, Costa Judía, bueno, prohibido perros. Imagínate, 1902, itxe bakoitz, digan, bitxerri ematen bat zituen kosta, no nire, kosta ematen zituela, eta txerriak egitezian, zetea ematen zituen kosta, jaten bainatzea, ez kosak egitezian, bainatzen, ez dakize, eta jate zituela, erraldeak, muskulua, lapak, ez dakize, eta gero, ondarkiane, bakizu, truzpak eta bideatzeko txerriak egitzen zituela, onditzen dozen txirla eta ondar kamarrak, eta anjo da, erdiezek eta txerria itxean. Jente, zer dituen, itxeranetan. Zan ere, garen nonduko etxetan. Hogeita ziren. Eta behina, helburua hori zan, albalin bada, autosuficientzira iritsi. Hori erabatekoa, autosuficientzia erabatekoa, ez da existitzen noski, albalin bada hori bermatu. Hori batetik gan, betetik gan, zer gertatzen zen, klar, entzun asko dazkana, ondasun asko dazkana, autosuficientzia oso errexan da. Narrozeko jauna, Zaluko jauna, zitulak bergen bastarri, Gipuzkoan, bastarri dutila gerrenta oraintze zituen gauzetan, ustu izaki batian, ardotan, hartotan, garitan, ganaotan, itxenetan janpaltik izan, ez? Eta kanporo dira. Eta egiten da, txerria postean, nagozten. Hortzo, beste zea bat. Pasan, herri bakoitzak, nolbait indibidualen helburua zan baita ere,
hiribildu gozatzen duten auzo gehi, herriak bermatzen zion superevidentzia. Eta horretako zuen komunik. Itzuko zuten, tierras comunales. Hau da, herri lurra. Herri lurretan zertzeo, bueno, batetik antaben, zoru bat, enkantian atatzen oso orteak egiten eta gero, batez ere, zaben, basuak. Eta baso diren burua zertzan, ikuspegi honetatik anegea, beste buru batzu ere basotzen. Baina ikuspegi honetatik begiratuta, zer buru zakaten herri lurretako baso hori. Zagaen, batetik gara, herritarran ganaua ala eramatea, txerri horiek ala eman kestene jatea, eskurra jatea, harrapatzu dena jatea, eta bestetik gara, itxian bertzan, ez zion elektrizidadeik, ez zion gazik, ez zion naturren, kontribizerretzen, zua, egunero bertzan, zu, egunero piztu bertzan jango zuen, ez? Itxia bertuko gara. Orduan, zure burra, herri lurretako basotatik ekritzen. Orduan, hori bermatzezun nola baitu dolak, hor ere, kasuistika oso zabala da, eta bilatzen ere, ez da lineala, minutan ez da lineala, eta hor, denboratik, gauzak, goia, zailtzen goia, bazerratikan, udalaren estruktura administratiboa, burokrazia, handitzen egiran neurrian, diru-sarrera gehiago berditu, eta ezin da udalaren, gara hartako udalaren diru-sarrera iturri nagusia, komunale, guain arte, egurra jasotzian libreza, nendik aurrera lizentzia eskatu berdezu. Eta lizentzia zezan egin. Orduan, egurra, zu egurra nahi dezu? Kakatan. Ezin dezu? Eta irikusi. Eta jotzen duen itxasoa eraztetun egurra jasotzen. Zer cierto, ez dago arrantzare, udala, baita ere, monopolizatuta. Orduan, hori dugu, eta horren barruan, udalak baita ere, nolabait, herritarren abastezimentu hori, horniketa hori antolatzeko politika batzuek jarriko dituzten martxan. Eta politika nagusi izango da, hemengo udalerriak beti badakizue Madridak apatu zirenean, gauzak konsegitzea, beti kokantinela izatezan, somos un país pobre de pan, un país muy montuoso, lluvioso, liboso, no se puede hacer un desastre, o sea, nos morimos de hambre, y por eso, pues, tenemos que financiar, pobrecitos, tenemos que hacer hierro, y vender hierro, y hacer barcos, y tal, porque tanto que tenemos que comprar lo que la tierra no produce, tenemos que comprar. Bueno, hori zanez, nolabait justifikazioetakoa ditzi zuena, tierra pobre en pan, ez? Hori zan, zera. Orduan, aduanak kostan SOT-aren arrazoia hori izangoa, ez? Jari, gu kanpotikan, egin bali baduz, aduanak usatzea, ordaindu bere bali badio erretiari, opidean prezitua ikingoa, ordan horriak sublegatibo zeizkidu, eta orduan, aduanak SOT horren arrazoia da politika bat, de abastecimiento publiko, nolabait fomentatzea kanpotikan janabila merke ekartzea bertan. Horrek ekarriko. Horrek ekarriko denborakin bertan janari enpresak sortzeko mugak. Bera da ulertu duzu. Merkatatu hori, zuk kanpotikan ikarri dezakezu janaria, ondo, askatasun hori hor dago, baina denborakin, batez ere amazazpigaren mendetik aurra, hasikoia nolabait regulatzen, hasikoia zergatia kontrabandoa, ideal, ez du problema, garilearen batea, jertzuek anetik, eta ateatzeue anetik.
Vale, orduan, regulazioa zure dugu. Eta regulazio horiek zein gobe. Bueno, ezin du eozein kanpotikan ekarri eta saldu. Jo, hemen janagilea o eragilea o zera. Orduan, udalak hasiko dira nolabait regulatzen hori. Eta nola regulatuko gure? Bueno, abastezimento publiko hori jarriko gure batzuen esku. Alegia, gutaro, ardua ekarri beharrian Nafarrotik, adibidez, ardua eratzeko, udalasko egingo duena da, dirutarra nola berditu, eta zuek ardua eratzeko askatasuna bali badakizue, baina egotian ez dekin puesto ikateatzen, orduan zein guen, jarriko un proveedor digno de nada. Alegia. Zubartan ateatuet, eta egin eskaintzeuna, urteko proveedore izateko, ez? Baina, ni urteko, zautzen gertatzeia 20.000 litro ardo, Nafarroko ardo horretia 20.000 litro bakoitza pesetan batian, 20.000 pesete, udalen eskaintzizkio, 20.000 pesta horietatik, 2.000. Eta eskaintzitu 2.000 eta 2.000. Eta 2.000 eta 1.000. Bueno, azkenean ja, ibartako bertenen, gehiena eskaini joan udalai, arrege amateu, monopolio. Ja zuek ezitezuen Nafarrotian ardu ekar. Zue guztiak, unbertezue, ardu erostea, donde el proveedor de vino navarro. Eta berdina gertatukoa, nagilekin, alegia, arategia, guk izautu duen bezala, bitu arrozena nanua, kukuluna nikoa, ez dakit kooperatibakoa nikoa, porque hare zuretako biaz ezkago, baina unpetzegi ez eta bakaria ez eta alkarrizun hori dakauna, batek abestea zuteko, hori ez dago izango, ordan, proveedores, eta ordan, agilea, adibidez, ungara izendatuko, Ibatan jakue, eta mejor postor hartuko eskumen hori. Eta normalian zeiteue, ekartzen ditue kanpotik. Urtian zautzen zeman behi. Egun behi. Bueno, egun behi ekarri. Gartik iparaldetik. Normalian beharditik eta lapurditik eta ekartzen dituen. Ekartzen zituen honea, egutzi zituen basarritan, banatuta, txopebetik, kongelante. Orduan, egun behi, bizi, ekartzen zituen, enzierroa gotik, datozen, Pamplonago enzierroan asuntu zer da, no? Proveedoriak ekartzen zituen, zea hori, la manada de vacas, ekartzen zituena, Iruña hornitzeko aragiz, zituen, bakeruak ekartzen zituen, egun behi. Venga, eta jendeak esan, txoruan egin, beharen aurrean korrika, bueno, hortik anomen dator, enzierroa da ohitura. Hola, zeukitu zituen, banatuta terrenotan, diarra nolagera, ekarri, hil eta saldu. Baina, aragile erosea juntatzen duten, proveedor horretan. Ez beste ingoran. Uientzia zuen erosa dupazen. Eta min kokatuko yan nire benekin. Hemen kokatuko yan. Dara kokatuko yan, el proveedor de la pan, el proveedor de jabón, el proveedor de vino chiquito, el proveedor de no sé qué, el proveedor de no sé cuánto. Por la constitución. Yo también cada vez pasa. Porque eso, ditu. Proveedoria kanpo da bezen produktuak arraia. Claro, zautzen arantzaia dabe, arantzaia ekartze duen arraia. Zautzen zaparratarra duen, zaparrak ekartze duen, zagaitu da. Zer presioen zaitzea da, udala gara dut presioen. Presioentatik gora, ezin da. Ez, antzua, amartzen timotik gora, ezin dut zalu. Eta bar. Bueno, hori da pizka mutu hori. Eta mutu hori emeretzi bat mundian, liberalismoakin, hau dara, goiti bera erorikoa. Beti da beste, aurren baldaren ezin izan ba, herrilur hori, udala egin
saldu. 19. mende hasieran, hasiko esplikatzen, las napoleónicas, tal, invasioak, ez dakize, udalak arruinatu ingoia, kiebran, udal hazienda guztiak, eta orduan, zeiten duen. Erregiai baimen eskatu, herrilurrak saltzeko, publikoak zian, alegia, erregiaren zian. Eta baimena, erdiarroien dituen, baimena, erdiari. Evidentemente. Lurrak saltzeko baimena erregiaren. Eta erregiare koa baita ere, Miski, sí, vender, educaditos al bolsillo que entras bien a la escuela, txarrietekin. Eta ingoitu herrilurra saldu. Zer egero ditu herrilurra? Dirua da, ere ditu herrilurra, ez? Azortuko ya, pila, irutzeko pasardean, 19. mendian, sortuko ya, gutxi bera, dut ezautitugu pasardean erdiak, sortuko ya, 19. Ja, nahiko berriak. Ja da, fenomeno iraultza. Lehenoko mundu izarra, el antiguo régimen kerrak iteunean, ageratzen lurrak beste dituen, lurroke ondiala amortizados, no en explotación, da konsideratzen herrilur horiek etxeara explotatzen, alegia, ez zuela etekin ematen, ez zuela ematen, neurri batian, baina mantentzen zuen antolaketa oso bat, ez? Orduan, hori galtzea momentuan, zer gertatzea? Jende pidea da, lero bere superbidentzia otan oinarritzen zuen, konbustibilia erosten du mendian, ganadua mendian azten du, eta gize, guain egurra erosin dute. Ganadoik ezin eduki, erosin berde. Sistema oso bat, bera eroritzea, eta beste erremidioen estakenak duten dite. Eta zein da benertera bakarra? Benertera bakarra da, fabriken duen inestia, emigratzea. Emeretzigarren mendia, Europa, ziraldu dugu, jende aldin dugu emeretzigarren mendian Europatik, Argentina, Sudamerika guztira, Ipar Amerika guztira, Amerika, Europarrez bete eta emeretzigarren mende izkostik. Lehen hori guntzian, baina ja emeretzigarren mendian, jende hori guztira, mundu zarrian hor mantentzen zana, ja mundu berrian, o me convierto en un proletario en una fábrica, o eso ya me da. A la junta, igual, Ameriketara joan nintzen, sentimorik gabe, handik etorri nintzen, 5 milioien jabe, ostras. Txia, hori da gertatukoan. Orduan, horrek zenek atzeu, horrek gerteuna da, hau, ekonomia hau, desagertu. A ver, gauza beste absolutua. Esan dugu, ez? Guk ezautitugu bazarrean, neurri batean autosuficientzia. Guainarte, ez? Hori ezautu dela. Bino jaetzean gizartean nahi hori bat. Bueno, orduan, hori da. Zer igatik sortzeia hori. Eta bueno, beste arte, esan deuna. Aldaketa ekonomikoa, ez? Aldaketa ekonomiko horrekin, zer gertatua? Terrenuak, salgai jarrilia. Terreno pila badabe, merke. Industriantako, perfecto. Industriak zer bendu. Energia, industria jartzeko. Beste jarduera batzuen, turismoa zer bendu, txaleta, hotelak, herriak zer bendu, terrenua, urbanizatzeko aproposatzen terrenua. Herriak, desamortizazioan bada, bitu asko kostu. Zautzen, frailetatik aurrea, dana mendigatuta guztia herrilureza. Herrilureza. Hori guztia salduza, eta hor, zausko, labega dezana, hor, desamortizazioa eskerrak, sortu zian horneko fabrikak, eta sortu zian aurreneko
txaletikoak, beranean kia zautzatu. Orduan, jarduera berriak. Ez jarduera honetan, lan egiteguena, bai industrial lan egiteguena, o turismoa, egia, jardinero, lakaio, txofer, ez dakizet, ontzeria, servizio logistiko ditzio da, eta gaur gure amora ekutu behar nizkarro koraztean, palazio joan, narrozeneko palazioan, iruro langile hotxeala, narrozeneko jauregian, bankarri. Iruro haidean egun guztiak, hori, koinak ateatzen da, ez egite, eta testia egiten txarriak gizentzen kostan. Ez autosuficientzia egiten, eta ez egita gabe, soldata baten zai, eta soldata horrekin zein behar duen. Erosi, ez da kaen, eta fabriketan dut ezen ere bat, ez da kaen denborik itxian txerri azten denoteko, ala ere, zaiatuko ja. Ezin deuna, zaiatu dela, txibita funtzioa garapatu, itxek egin txuen arena, bat, ozea bat, txerri azteko, zaiatuko ja, izan dugu ez. Gauzak ez egin antzenoa txuritik beltzen, bideak egin bat da. Baina, denoko mundu zaharra bukatu da, orduan, kio da jende gehiago, ostras, nik eta berduna, ez dala autosuficientzia. Eta gainetika, ostras, beraneguak egin, zezanik ez du gara, etortzea jende pila bat, Madrileñoak etortzea, Zaragozan duan, berdintzen milioan etortzea, eta bentiko kebila hau ez aparte, ikatzeko ere jende gehiago, el boom de la época dorada del canal de final del siglo XIX, hau biota gehiago horniketara. Ordan azue, etxerako lan egiten duten, gizatalden ugaritzen. Bueno, zan dut ez. Liberalismoa da, mundu berri horren, zaugarri nagusietakoa, eta horrekin gona da, esto de que tú tienes el monopolio para vender carne, eta beste guztiak ez, hori bukatuko. Lege liberala gindarean jarriko ja, zema denakin da eso. Sei, apuntala bidea ni zure dazkatzen ja bisentimotan, eta honek sentimo terdila. Honetan, joan, erabaki bezala konsumidoriak zen egin, eroste behar aragia. Alegia, mundu hori gare bateko liberalizko mundu zartua, abastezimentuaren molde monopolista zeuden moldeua, monopolio horiek gaudiko dira. Monopolio horiek konsideratuko diaren jauntxokeria. Alegia, batek aldu, beste batek ezin du. Ez legez dago berdina gara, eta dago dago eskuria, arateria hartzeko, eta harakin bihurtzeko, oberditzei, txoizu epaltzeko. Hor dago, mundu horrek amaieri. Baina beste batetik gara, esan dugu, iguala, merkataritza kontrolatu zen, araitu bihar du, noski, dirutarra badalago, editorios municipalaz. Ez, impuestuak, hortian, leheno eta aguan, araitu edura, impuestuak eskuratzen, eta bestetik handan baitare oso emeretzigarren mendeko kontuak, liberalismoak inbatea, mundu zarra goiti bera eroritzen nahi da hortan, leheno munduaren erdigunia, goiko esan bezala, eta izak zian, goikoaren borondatik gara bera, zartzai bat zen beste aktivitezan, goikoa gala nahi izan dut lako, hasikoia konturatzen dut, eta jokagoiko nahi dut, ez du nahi, nik uste dut da, ursikinean agean ez dio, gaitza gatatzen dut. Urgarbidean ez dio, ez. Horren, hasiko nola baiteko baitare, osasun publiko higieniaren inguruko politika bat. Hasiko ja, kainazu dugu egiten, hasiko ja, ursikineak, hornikula, urgarbideak, antolatzen, erromatarra gondara, bide urtik zuena, berriz nagusituko da Europan, bide urte beranduko, eberetzen. Horro arte, imaginitu. Hemezortzigaren mendeko hiribilduak
batez ere, ze kiatza, zen hiribildu horretan, ze etxeon urzikilan txako saneamentuik, etxeon horako kontuik, era eskatologia izatuko, batzuk imaginatzen bezala. Agua ordan, bueno, ez, hori dena, politika horren barruan, ikuste duen, janaria ere, janaria bestik hartatzen baldin badeu, horrek gaitza, epidemia, sortu ditzake. Hora, hau guztia gehituta, faktorea guztia gehituta, ondorioak zein izan da. Lehen, herriko plazan, edo inguruko kaletan, zeuden bodega horiek, denda horiek, sakabanan trazabenak, eta bar, liberalismoakin gehitu indiana, ez? Imaginatu, nietziaren indian zauten, horrenitzariak bukatu dianean, alatei bat baino gehiago dabe, eta dara gutxi inguruan, ez? Sortu dira, zauten alatei zarra ez autotugu, kale nauzilean, da plastikula. Eta hori gana, nire abetzi dira iruan, sortukoa uda erediko berdura plaza. Ni badi merkatu plaza jarri dira izena, baina ni barkatu bat izautu da berdura plaza. Hori gara izan. Eta nik gara izan. Esan dezaren berdintzen, ofizialki zeizen jarri. Zauten bere izena da berdura plaza. Eta ez autu nagare, dituzte ibaretutan ere, piskat logika galdu dituzei berdura plaza ezi uste duen, izango, ez berdura gara izan, hau dut izan duen beti, eta nire gara zen dut egiten. Dau, azpiegiturak eraikitzeko politika bat egin duan. Hau da, ez da bakarrikan berdura plaza hori eraikiko guela, baizik eta hori eraikiko guela, beste azpiegitura, hau Urianeko garapenea da, hor klientia egiten nula, zai. Dana alde izai, baina fakian integrazioen dira, horko usketak eta horrek jango ditu behar. Hau da, Ignacio Uria zen arrezten egin guzti dituka. Prioritiko edera, ara ideal eta sisilik. Eta, hau da, berdura, zako, eta danok zautu dugu, zautarraianak, Urioneko garapenea nuntzeo, leko hotxe bertan. Gero berrikutan da, hotxe, Urioneko garapenea. Alegia, merkatutik kanpo zoen, merkatari horiek zein gogu. O trasladatuko ja, merkatuen barrola, gogu, kontrentena egitzi, eta barrura etorri, gogoak jarraitu, eta barruko egin, alegia, beste kostu bat. Iko guen, berdura pasan, argo. Arakin familia bateko naiz, gure amonan da zenidiak eta horiek eta, zahar eta edo zilean aratetean, iriki zuen beste bat, zean, berdura pasan, segidan zuen. Eta berdinen pligutzen. Bai amen, eta baitaren auxiliar, alegia, ingo guena da, bakien eta bestien. Eta, esaten egitzena, azpiegiturak, ez? Zertik batea, merkatuak batea, eretikoia beste azpiegitura batzuek, guk hau, goeraz bidean, partel bezala ezagutu gilun, alegia, funtzio publiko bat. Itxe zabala, eraikizan, horretarako. Udarak eraikizun, itxe zabal hori, eta zan, nolabait, gaur egunean, betetzen funtzioa, betetzeko, gara unean bat zuen kristalesko itxe hori nola horrela eta etxe zabalaren funtzioa ez da, gare gara, hau da, hainbat funtzio municipal, publiko, biltze zituen tokideak, izan zen, hori, azkenean behar bukatu zuen baita ere, gara ez bidearen nubaitik jarri bertia, eta jartzituen hor, azkenean, bihurtu zen, gara ez bideen,
kuartela, bihurtu zen. Baina ikusten zuen, daula, politika orokor baten barruan ere zituen bi elementua. Txistabala eta berduroketa. Eta berdinak gertatzea bizkaldetik. Hau da, portu jauregia, ondoizkitan zan, hau amazkenaren mindeko edizioa zan, baina portutarrak zehat intzian, linaje hori galdu intzat, oliren darra bihurtu zean dugu txonen jabe, eta ja, oliren darrak baina gainbera garaian, oliren darrei udalak erosi zion etxe hau baita ere hortxe, gale beretsuan, Berdura plaza iten egian gale beretsuan, eta Berdura plaza horratzian bikadea eta bizartuta, bizarrera dazka, da hor duen multikan, Berdura plaza batik bizarrera dazka, ingobe etxoren atzian, etxian kontra. Entzatuko zure palazioko kontzua bizi izan bali horientzula ere balmenduko, nara adegulan egin arate guztia, kiartori guztia eta arranderia eta jarri bizitzuela itxian kontra. Ez, bueno, hau baita ere udalak erosizun eta palazio honetan hainbat gauza jarri zituzten, eskola, eontzian, eta azpiegiturak udal bertzitun azpiegiturak, hemen azpilean alonderia baita negozion, alegia, merkatura, produktuak ekarri behar dituen sarritarrak eta adibidez, zaratzen alondeitika, isatu, ordaindu, udal zergak, eta orduan, azpiegitura politika baten barruan zehatuko guen. Histori pixkat ingoen, aurrea zarretu aurretikan, hori martzen parte ikutu zuen, bilatzen joiruan, baina, garai oparo bat da, merkakiari garatu jure, zer gari gama, diren esan den, guztik gari turismoa da, industriaren garapena dela eta, horatza da urtiak dira, urtiak dira, batez ere, hogeita betziko krakka parte, bada, gora, ekonomia, gora egiten egan garaia da, eta horren, hau izangoa, kriston garapen ekonomikoa ezautuko duen garaia. Etorrekoa garen beltza hasikoa lagotxe, hogeita behatzi garen urtean, monarkia biziatzerakoa, Republika etorrekoa, Republika bukatuko du gerra zibilean, zenezatiko bandautu erreplikatzen, eta hori guztia bukatukoa, gerra zibila bukatukoa, munduan berdina gertatukoa, gerra zibil european gertatukoa, eta hori gune ikuspegi digola esako gendu, bigarren mundu gerra eta bar, kontu hau zerna bukatuko. Izbuaren eta blokeo ekonomiko errazionamentuak berrogeita hamabita arte ekarri duen razionamentuko kartela bat topatu nu, eta, razionamentuak da, agenda horietan subsistio ziren da, ipoia zaren, eta, ipoia egin, crash, goeziaren bortu, eta, horregin eskubidea zen egiteko, hainbesteko bat, eguneko, oazteko, odan adantzeko. Ja, geho, hogeigarren mendeak ziren, hau, fazio baitaren, atzian deditzean hogeigarren mendea maieran, baitaren mundua baldatu, Berdura plaza poliki, herriaren merkataritzaren erdigune izakiai. Zuerano, gogatu guzate, zer izatezan ordua betan, buendela berrogei urtea zera fungo bagina, zer izatezan zigorde kalidea eta den ausila gotez ez kamioi ez eta frutar kamioia garai, eta zuen agarrai, eta zuen agetan izan, ni plazako gara izle. Nire girako launak plazako ginenak, nire girako guztitan, ni bakarrik izan ezak automoia garratu da. Bete danak, automoia gutako ezken, danak. Hildako ere, bai. Autobusa garratu zen. Eugenio, gure txikitago lan bat, autobusa hiltzun. Txetik anakatzen gira eskatzetik eta kotxean,
beti, igual, zuzkale arteatzeago, itxien esatzen, ez zuten korrika eskatzetik. Eta zein behitu gabe, hola, daun bat gotxia, hala, bueno. Bueno, hola, laun, txitik korrika kalera, urtetzen eskatzetan korrika fresa, korrika baloia egitezak izan gizet, gotxia pasatzen zian, itxarretik, kare nauzien. Bueno, hori izaten zen, kaos. Merkatua zen, berdura plaza zen, guzti horren erdigun eta dana, abastezimento guztia egun gero horrean. Etortetan. Hori, aiba, merkatu. Hemen ja, horiek aldatu bai, hasiko jaten da, erdia, merkatutik kanpo, gehora etorreko dira, hori bat, eroski irikizuen horren badit, tamaina kalian da, zikituko eskiran agetetik ere, baina den motorikatzen dina, eta kontralitea da dira ikizten, abatea, abestea, mundua edotzen duten, eta hori, baka horren durian, bete eta hori bakarrik tardi, cuchillo, consumo diturak aldatu ditia, irakaztiaren duinore kosinatzen ditxian, osea, txango dizu ere, berdura plazak eta laizterze eta merkataritzakunen handiuri, eta, bueno, berdin da, zelia apokaliptiko jarri du. Hori da, pizkar, berdura plazaren histori orokorra esan dute. Pasatu gabe, zehar ikustitugu. Guazen arrakazta, Zauzko berdura plazaren arrakazta azterretea. Hori madalen duen ikusi duen gozatxo bat, bai, uste hankat hartu dute da, bai, barkatuko iazue, Zauztarrak entzazte guztio. Ibilintza argazkila eratzen, da ikusi dut PowerPoint zidutzen ezartu. Bai, berdura plazak, eta zuen ontazegia da, hemen egon bertutu nola estartuta, estruktura gara. Ekar atean ditu baita ere, Getaiko, Zumaiko, berdura plazaren argazkiak, Orioko plazako kiozko edo tingla horrena ere bai, alegia, hau fenomena hau eta zautu badaren bertatu. Inguruko herritan ere, udale, eraikiko dituzte, merkatu berria. Getarian bakizuen da. Getarian, Geteko plaza, udaletxia aurrean Elkano Irubile nola da, bujatu bagea, Elkano Irubile begira, gure esker eta ez monumentu aldea, beste aldea, eskolak, eta eraikuntza publiko bat, lehen ikusitu bezala zautzen daula politika bat, hainbat eraikuntza publiko, funtzio publiko desberdinak beteko dituzten, eraikuntzak eraikitze dituzten, eta eraikuntza hori, eskola, eta azpilean, ipe badaka, gaur egunean polipolita jarreta dagoela Elkanoren irudiakin eta barra zubeztuak egin dago irudi bat, hori izan, Getaiko berduz. Txikila, hori da. Humanea, goiko plaza, udaletxia da plaza, udaletxian aurrian, horrez aurre, alde batean dago konbentua, baina konbentutik konbentu aldota alde eskubital, egitea, hor hartupe bajo batzuek badabe, baita ere, hori sortu zuten baita ere, enazat estimulu horretan. Eta hori joan, saltu zuen hori jogo plaza tapatu hori. Hori jogo plaza, aldura hori, eta egiteko, baina baita ere, sokratuta bat, bertan egiteko ere egizan, horren ikustu zuen, politika hau gero gutxillo, iribildu gehienetan, baina du direta, zauzkoak ja, aitapituten beste kaso dien aldian, handia hau da, eraikuntza dea, beste porte badata, eta euriko arrakazta bat beste horiek izango estuena, eta horren lekuko da, gaur egunean bat dikane, jarraitzegula garrantzituak, referentzia bat izaten, zauzko herrian. Eta zea arazo, batetik izan, industria eta turismoak garapen handia izango dute meretze da mertzia. Enez dut berez. Da, nika dut edo, badakigu hori, zain ezen,
bueno, ezaugarri geografikoak, leka, ondartza, txalet egiteko, fabrika egiteko, komunikazio bideak, kamiluak, aztetik kamilua dagoa, donostiko kamilua dagoa, trena dagoa, bitu, gentaiko estekeri genutza, ez? Horre guztiak eraina eta arrazoi horietan, bestetik, zautzen badu tradizio bat, hau etxeako lana egiten zuen jende multzo baten existentzia nahiko aspalditik zituen. Alegia, zeuden, ikasketa tradizio horren barruan, adibidez, zeuden, Colegio Misionero Franciscano, 1796 sortukoan. Eta, gu iritsi zaizkigu 1796an, Fraideak sakaera kolegio bat, eta ze. Kolegio bat kantzaren, egundaka ikaslei, jaten, bertitzarioen, egunero. Fraideak, te comen como curas, no, sea, algo, de hecho, bueno, albali bada, ondo azetu, bueno, hor bada tradizio bat. Adibidez, zautzen ikerketa horrekin gara, ze suposatzezun horren existentzia, jaren sortzidaren mendia, baina adibidez, Oñatin kasuan, badi badale, ikerketakin da, unibertsitatea Oñatin egokia, ze suposatzen zuen Oñatintzako. Claro, Oñatin, erikoskorrotan, 16. mendez, berreun telenotik, unibertsitatea, zeon. Eta alakutezian, egundaka ikasle ikastea. Eta egundaka ikasle horieke, bajan egin zuen. Bueno, azterketak egin da nola, Oñatiko herriko ekonomiaren zati handi bat, unibertsitatean inguruan zegoela dantzan. Ari janalde bateko, ari itxiarak pilatzeko, ari berriz egiteko, zapatak guztotiko diola zapatak konpontzeko, eta bat, bueno, mentak hau, kontu bat, ikertu da, baina hori bat ari ez. No, ikasketak tradizio bat. Ikasketak tradizio bat, hau da, jende da, ikastetxeare gabezelako espalditik, eta jarritu da bat, jarritu. Eta batez ere gaina, momentu honetan, 19. mende bukaera, 20. mende hasiera, berdura plaza sortzean, garai hortan, ikusi bat ikastetxe da bezin zautzen. Inguruko herriari konparatuta. Horrela esan edu, jende badala formakuntza gana. Estudio badazkan. Estudio badazkan jendian normalian, ez diare jarruten atxurdian o arantzan. Normalian da nurbaitian ofizio bat hartu dezaten. Nurbaitian empleatu sartu dezaten. Alegia, populazio gehiago erostea junberduna. Bilotzen zuen, jende bat badao, nibiri argian txerriak azten, dala entari. Orduan, eta, izan, hori da, tradizio bada, horrenik eta merkataritza tradizio bada, batetik gana, zetena, hemengo horko ikaslei jaten lan bertitzarioek, baina ez, konbentu bakar. Zautzea? Zumaian konbentu bakar, zehor. Getarian ez, konbentu du. Hori joan ez, konbentu du. Egitzean saiakerak sortzeko, baina hori joan. Gautzen, bi konbentu, prakizkutarrena, planizana, eta munduaten hiru eguntzian, trinitari bat eguntzian, hau da. Dekada dago, dekada dago, eta hori egine, baiman eguntzian. Eta hori, bado tradizio bat, alegia, espaldutik datorrena. Eta hor, ze ikusi gara. Ze ikusi gara, ze badaudek horrenik eta sariak, lehenotik dutuzera. Janaria, herria, kantzilera. Beste tentu batuek, adibidez, intzalde dagokionez, dituz konboia zederra da, jantzeiteko, orduan, garbi dago, zertako arrantzaliak, zeusko arrantzaliak,
beti problemak ditzea. Egiteko horrek karekun da, bere buruak babesteko eta indarra edukitzeko enpresa tradizio bat ez dagoen hortan sortuko, jakintazue, enpresa tradizio bat sortua oso antzineatik. Ja, 18. mende bukaeratik hasiko dira antolatzen, hau da, itsasontzi bakanak izan bidean, alkarrekin sozialiak sortu eta modu kapitalista batean antolatzen hasiko dira. Beste inon behar lehenko. Eta eremilio iretzakaera konpletatzeko. Ordan, baita ere, enpresa tradizioa. Bueno, ordan, tradizioa badao, baina ide hortik aparte, zauta, ja, urte horietan, 1904an, 1903an, Atletiko barrutu judizialeko, herrien artean, herri, haundi jenez petzako, porque haundi jenez petzako, zauta, aia haundi jo da, terreno, ez, populatu. Eta hemen dazkazue, irubideatik gora, irubidea biztandetik gora, 1910 parroian, zaren, herri bakarra. Norki, azpeitean, tiro judizialeko liburu, judizialeko kanpen, inventuak, azpeitean, ni ezapen nahi nezen tradizio hau, baloistik datorren azpeitean. Eta gero gabe, debat azara hori, 11 lauren aldiari. Bilak, bitu. Turismoa eta rollo berdintxuan sartuta babezen bi herri. Eta nire, zestura balnearioa, hortik ganbera. Beste inorrek ez du ilumideako igarrabatako, biztanari ondila. Baina biztanari ondila partio judiziala bakarrik, menezak eduna. Kostaldeko herrien inguruan ere, zautza izangoa, jendetikina dakana. Inguruko herritan esan, betezen un Donostia. Eta, hemen dabe datuak. 2010ko datuak hemen dira. Zautzen dabe, 2000, sumaren da, 2010, Aia, Betalia, Onillo, jarri zurbil, ikusteko zauztikan Donostia bitartean, ez da beste herri bat neurri hori dakana. Ez da? Aizarra Zabal. Horra guzti. Horre guztiak ze ekarriko. Horre guztiak ekarriko una da, balero esan behar, daula poblazio bat, alimentazioa berduna, eta hasiko dira inguruko herritatik zauza generua saltea etortzea. Hasiko dira. Eta zesanik ez udara. Porque horiek irubidea hori dira bertan ziria. Udaran, imaginatuko ez duen zera, ez da gehiago, dortu, igual replikatu inbozan, jende kopurua. Bueno, bakarretara egiten dizue, hau arrezi bere jeli. Bakarretara galuta, inguruko basarretara gaztuko ja zauze etortzen, ez zauzko basarretara bakarrik. Hasiko dira etortzen, Iketaitik, Nia aldetik, Aizarra Zabaldik, Aia aldetik, hau da, ingurutako herritatik etorriko dira urlanetatik, urtetatik, inguru guztitik hasiko dira basarretara, hona etortzen. Alagila bekarriko hue, alagila erosiko hue, bertako alakinak erosiko hue, Aizarra Zabaldik hasita, Orillo, Zurdil, Aia guztia, errezindika, eta bat, zikoa, ekartzen. Arraia, noski, bertako arrantzaliak ekartzen zuela, baina batez ere, gehien bat, geta igarrak, eta hau buelta guztia, buelta guztia, zera izan, amaralde izan, zuhitzi bat inberditu zera diren hori, pasada, buelta guztia, zer edertasuna.
Zer gareko horre, ingurutatik datozen, haragipila, berduratila, zarretarra, apunta horiek behar berriak sortu dituz, eta behar berri hori erantzun emateko egitura berriak elektrikoia. Adibidez, elektrikoa, entegia, mataerua, elektrikoa, claro, gero, hitz zituen basarrean, bitxian, hitz zituen, ez jak udala jarriko integi bat, eta hor, egunero, ja, sistematikoki, jauzen, pam, ganadua piltzen, airia, sortukoa foruen esperantza, alegia, berdura plazan onduan, berdeu plaza nun deskargatu berdia ekartzeituen produktu hori guztiek, kaletartian bestela nola plaza bat berda. Ordan, ja musika plaza marteri ditu da, ja musika plaza ja ez ditu betetzen, beteler dituna. Ordan, ere egitzue plaza bat berdia. Eta da, foruen enparantzan, eta foruen enparantzan beteko bihar hori egin zuzen, argazia. Mataeruko inurretzan zeon mataeria, eta bueno, ardila nola, ardila guzteria, bueno, nola mazkideen, bueno, bertan irtebila, zituen, eta klasen guztian arateitako, bueno, hemen agatue, zea, foruen enparantzako gazti dut, ez? Gertuena bizizian bazaretara, bizizian astuak hartu egin, eta gertuena biziziana, hola, profesioan. Baleria pixkara partetik, nialdetik eta izarra zabalaldetik antazakuztenak eta, zaldila da karru egin. Bituzun karru, ez? Ez da da hori. Orduan, behar berriak sortzea, eta behar berriak erantzunak emateko, bueno, hau berandu daukua, Julien urbanuak, eta ez hau parkina datein da, zitu, parkina zautu izan, aztopelea. Eta, hain zuzen, ez dut jatu, guatzak etxarrekari antzun aztopelea. Eta, ez dut jatu arraktiba, ez dut jatu ibilinen bila, eta ez dut jatu, eta ekarritut, ez da india nabaritzen, dia, berrogeita hamargarren hamarkadako vuelo aereo tatikateatako airetiko argazkiak zehatu, ampliatu eta handikan ampliatut gutxi gora bera konturatu daitezen zer ezitzeiten egia, ez? Bueno, hau da horren enparantza, hau da udaletxea, menatzian dago berdura plaza, hau da horren enparantza, horren karia, eta hau txarrekaria. Konturatu zaren, hau da bideako zekina, txarreka gotzake, hau gati internazional, hori goteliatu. Orduan, hemen gabe, Muebles de Chávez, agerrezuneko fabrikata, eta hemen aurrian ikuste zuen pabelloi ikuste zuen, horren dago pediatu bat, eixin da, hemen beste bat, betu, hemen ikuste zare patxada. Ikuste zuen, dago paketik, alegia, Villa Josefina, horren karia, horren enparantza, hemen txerrikaria, txerrikaria, orduan, hemen Muebles de Chávez, eta zeta, hortzen da, aztotu. Alegia, zaldila eta hartua eta karroa eta gordetzeko parkila, orduan. Parkila, eraiki berrizan zituen daukabe zauzen, abitu zeizuen turita da, Nire euskalteniek proposamena egin berko benio bezauzkina, parkina, ez, aparkaleko, aztotelea. Horreneko, aztotelea, kotxe.
Bueno, esaten eginen, haure guztiak azkenean, azpiegitura guztiak ingo buena dagoenean, betikoa, ez? Erratzu, jende meritortzia. Orduan, Zauzko Berdura plaza, ja, bilakatukoa, gutxi gora bera, presa komarkide bat, zango geniko eta horregunean. Ja, ez da bakarikan herritarrantzako bideak dago zerbait. Zergatik, basaretan horiek, getaiar horiek, etortzeianak plaza, bez tratua saltzea, baita ere, betxatzuen bertan, ez ditaen iristiko. Kanpotik datozenak, salditu behar, nire zilerak. Orduan, bueno, da azkenean da dinamika bat, gerioa gara, eta hori, irakitu da, ikusitugun argazki zoragarria da. Urbanua, goatzezate atzeko zati jarnoa zenen autobus abe, iserle pribara, goatzezate hor, zerkatzen zituen hor, ez nien marmitak nola ikatzen zituen urtetan digan da zertarak autobusien entorten zian, ja berandoako, ja kamilo egin zituen, no? Urbaneta eta urtetan eta kamilo egin zituen, autobusak prepauta zaben baitare, basarritarrak tratua ekarri izateko. Eta, bueno, hau zeranik prepako egitena, eta zelbera egiten morat nola nabizan, ondo gauzak. Zote galdera bine behitu zer, argazi polipolikoan bitartien. Zorio pasara, da ezin. Hau, egin badututa bilen niko zen. Eta, hori, galdera nire behitu zer, Xabier, udaletxean noiz pasa zen, orain musika plazan zik, hola. Harko du baina arrazkiren, dubazio egiten arrazkiren tamen. Hori bapazberen betzia, lehen ikusi deuna, hau hogeita mazerean gerra intzuen, zuen mantzioen, hogeita mazeko gerra, orduan, ligatu zan, arezko barua erudezko ezin, da errentzat, eta orduan, gerra bukatu zanean, hogeita metzien gerra bukatu zanean, udara gertzen ditugu. Hori berritzeko, orain intzuen bota. Intzuen saldu eta zea, eta intzuen bota. Eta, ja ordurako, nola, hau, udara nazan, hase zuen gure. Orduan, bitu ez dut esan lehen hori, eta oso galdera hona da, ze azkenean, guaz, leheniko modelo horretara, Udara, non bukatzen dugu azkenean, merkatu odontuketik. Musika plazatik, musika plazatik galdu du bere funtzio zentral hori, hiribilduan, ez da. Simbolikoki jarraituko mantentzen, San Pelariotan, erriketuztetan, non ditea, eta musika eta genuen, musika plazaren. Baina, elementu simbolikotan bakarrik, ritual sozialetan bakarrik mantendukoa lehenoko plaza zarra, izango dut, baina, ekonomikoki, boteriaren ikuspegitik, aldaketa nabarmen bat, eta horrela, ekonomia ingoa, eta gero azkenean, babitu, hogeita emeretzitik aurrea. Eta gara horretan musika plazak izena zuen? Hogeita mazerean, jarez diren Plaza Espainia. Nik ez dakitena da, ez nuen itxio dene galdetuta. Nik ez dakitena da lehen nolatu izena. Gertatu lehiteke txerkaliak ingertatzean izan, ez? Alegia, hogeitaren katukaliak, eta bar, ez? Kamile askoek izena daukate, baina ez izena ere bai. Ez? Orduan, txerrikalia ez izena da. Eta nik penei, zederriko barra oso du dago, parentesi hartian atzien jarri bide txerrikalia. Nik galdu ingoien. Hobekalian, aldamarkalian, parentesi hartian, katukalian. Bueno, hola, ez? Igual, lehenotik joren Plaza Espainia zan, ez dakit, eta nola musika bat jotzen zuen
musika plaza ditzi zituen, ez dakit. Hori behitu beharko litzake udalartetan da, informazioa, nola zuen izena, udalartetan, etorikoa. Hemos organizado un concierto en la plaza de... Han etorikoa, gerra horretik, Gerra ondorenean Plaza España. Eta gero ja, 1979 aurrera, ja, berriz ere, musika, ja, ofizialki benetik, musika plaza. Ez denak lehen, gerra horretik ofizial dago izan, edo ez izen dago izan, musika plaza, ez da. Mila bertiron da amarreko datu batzuk bertan dituzu. Bai. Hemen. Nik ere da, nire. Ondo. Eta gituzte galde irauna zuen. Beste bat, maio zen, ez doza aldaketa hundiak egin. Mazurek izatezu. Bai. Hori. Galdetu nahi dizun horrek ere, berak ere eragin izan zuen nolabait merkataritzan edo merkatuan eta. Ditu. Bai. Ditu. Madoze, notik Verdura plazan sorrean behar arkealdia egia zan, ez? Verdura plaza sortutan ni. Baina bai, Madoze nolabait inguruna da, bultzatuko una da, aldaketa hori mundu zaharretik, erregimen zaharretik, erregimen liberaleako aldaketa azeleratu du, zautzen, bere presentiari. Zergatik da? Oso personaje kuriosua da, bat da. Hartu da lanen, zer manila artekia zertzeko, ikasi diatzeko, hau aingerua eta hau deaburua, ez? Eskotan, bada horrelako joera hori. Azkenean dano kontraesenez betatuak direnean, baina Madoz baita ere da, bere garaiko personaje bat da, eta kontraesanez beretako personaje bat. Zein da bere kontraesan nagusi, Madoz izan zen, bea, ministroko gobernación, usted está, o Hacienda, ministro de Hacienda, digamos, bienio progresista dituzten garaian, 50. Marta, media sortziehun da 50. Marta dauka, bea izan zen ministro izatea iritsi zen. Eta bea izan zen bea horretan iritsi zen helburu batekin, desamortiz estudioa. Desamortiz estudioa lehenotik hasi zen, entzuko zenuten beste euskaldun bat, Mendizabalek kendu zizkion terrenuak Elizaren. Mendizabalek desamortizatu zituen konbentuak, monasterioak eta abar, dianak zaletan zituen. Bini herri lurraz tantitzan sartu, etzien sartu. Eta orduan, herri lurrak hortzen duen ikan. Orduan, lepakotan salduta, lehen esan duen bezala herri behimena mandat, behimen eskatuta, eta bat, baina, figura hori herri lurrak, gehiago gutxito bat mantentzen ziren. Naparruena da mantentzen gara. Hemen inguruan, dana ez dizutu. Madoz sartukoa hori dana likidatzeko asmoa. Orduan, alde batetan, esango dute, mundu tradizional horren ikuspegitik, basarretar gisa joia, bizizia da, larri, beren zehara, alientzako zan, deabro bat, ez? El deabro liberal demonio, hori, jartesiana, apesar, pulpito, eta tiro, beltzari, uniformia, beltza zakain, ez? Eta tiro euskal txarra. Horiek zian, el diablo. Batetik hori izan, baina gero, tipo hori, zauta, beraneazea, etor izan, beha izan zen personaje bat, kuriosua, ze, beha, bultzako ditu, hainbat, neurri, bertako biztanleen bizi egoera hobetzeko. Adibide bat jarriko zuen, dala oso izango dut. Bat da, moia ere ikuntza, behar bultzatzeko du.
bultzatuko. Hemen arrantzaleak espirabiltza, eta izan, orduan, behar, bultzatuko muegaren eraikuntza. Bestia da, beste azpiegitura, batez ere karaktera, eta urredangarria. Egia da, hor bada ikuspegi utilizaristu propio, ez? Behar, madretikan beranean sektori bat duen zautra, kamilioi alimada, mando gainean, ekipu dira txikitzen da, aurreneko gara protesien, no? Baino, ja, kamilua, ikia, aurreneko eko azpitik kamilua, ja, azpitik kamilua itean, zautza, ja, zuzenian, zu diligenzi bat, zure kotxian, Madriden, tipi, zautzaino, zuzenian eprozeitezke, kotxian kabai, ez gaur dira nahi, motordun kotxian. Orduan, eta urak ere berdina, horregi berdeak ere ikutuzte gabe, eta itxeko hornidura, garbila, ino dituzte tubeiak, eta aurreneko akometideak, edangarriak, zauza, herrira ekartzeko, jauntxoa da, ingo dituzte. Baina ingo dituzte, bai, ben txia hornitzeko, narro zaure bila, Miramar, Miramar zaure bila, eta hornitzeko erekiko dituzte, baina hornidura horretan baita ere iturri publikoa jarriko dituzte. Hori, zer dira, kamiluak, ura, hau da, behar bultzatuko guen, bultzatu, dirua maia gainan jarrita, hori esan behar da. Ez diago udaletxea eta alkate izango dira. Señor alcalde, ¿debe usted construir la nueva cometida de agua? Ya, ¿con qué? ¿No? ¿Con qué vaya aquí? Bueno, va, algo bueno. Digo algo. Va, ben aldingo web, badauka eragin bat, herriaren egoera sozioekonomiko urbanistikoa hobetuko da dago. Eta horrek ekarriko da popularetaren hazkuntza, ekarriko, sortuko testu ingurua arrakasta hori ulertzeko. Testu inguru horren sorreran, beha izan da bultzataren nagusia. Beha da, turismoaren bultzataren nagusia, ze beha etorriko da, ministro izan da, etorriko nea beraneatzea, eta dugu zuen bezala, Madrilen txepilean izan gure, yo también soy menos, eta orduan, horrek ekarriko fenomeno hori, eta ekarriko beste hor, honen oso kurioso da, tipo horrenen. Gaur egunean, burutiranek zeuge pasako, eguzkilo hori daun tokilean fabrika bat ere egiten. Tipo honen fabrika bat ere egiten. Egizun bere, eta horregia, eta onduan, fabrika, en primera línea del plan. Da baita ere, lehen azpiegitura industrial garrantzitsuenaren sortzaileak, enpresa bat, la Fabril Linera. Industrialismoa, turismoaren bultzatzaile nagusia izango da, urte batzutan, eta horre guztiak sortuko dut estimulu hori, ikusi duena, berdura plazaren sorrera eta arraketa espiritual. Ya no comprometo de hacer, ni escapa, se lo tengo que hacer.